Kaixo, Driven dokumentu bat kopiatzeko, hautatzen duzu dokumentua eta egiten duzu kopia bat. Eta hemen dago dokumentuaren kopia. Baina karpeta bat kopiatu nahi badugu, ez dago aukerarik karpeta hau kopiatzeko. Zer egin behar dugu? Sartu copy folderren. Eta visitar sitio web. Baimenak onartu behar dituzu, eta esan behar diozu ze kontuarekin ari zaretela. Berriro, baimenak onartu, eta orain hautatu kopiatu nahi duzun karpeta. Kasu honetan, nik kopiatzeko karpeta kopiatu nahi dut. Hautatu, eta karpeta hau, jatorrizko karpeta, partekatuta dago. Jarraitu nahi dituzu baimen horiekin, bai? Ala ez. Eta non kokatu nahi duzu karpeta berri hori, kopia? Karpeta berean edo nire unitatean. Kasu honetan nire unitatean kopiatuko dut. Sakatu kopiatu eta kopiatzen ari da. Kopiatuta dago. Joaten banaiz nire unitatera, begira, hemen dago jatorrizko karpeta, barruan daude dokumentu hauek, eta hemen dago kopia. Dokumentuak hemen daude. Gehi beste bat, kalkulo horri bat, copy folder log. Zer esan nahi du dokumentu honek? Irekitzen badugu, esaten digu zenbat karpeta, zenbat dokumentu kopiatu diren. Hori da dena. Eskerrik asko, agur!